Eta bertan berriz ere osoko bilkuraren gehiengoak eskatu genion UPN-ko gobernuari Gora Iruñari espazio propioa uzteko hurrengo Sanferminetan. Guztiek uste dugu toki izan behar dugula festetan, eta Gora Iruñak berak bultzatutako ekimen honekin bat egin genuen oposizio guztia. Haiei ere festetan toki egiteko. Izan ere, egungo Sanferminetako eredua ez da hoberena, asko hobetu daiteke, eta bide horretan uste dugu Gora Iruñak lan handia egin dezakeela, lan interesgarria, bere ekarpen propioa dauka, eta bilduren ikuspegitik oso erakargarria eta oso beharrezkoa dena. Iragan osoko bilkuran Bilduk presoen inguruko ekimena aurkeztu izan zuen. Hain zuzen ere, presoen hurbilketa parot doktrina deiturikoaren etetea, gaixotasun larriak dauzkaten presoen askapena eta azkenik ere preso guztien giza eskubideak errespetatuak izan daitezen. Ekimen hau ezen aurrera atera, eta ezen aurrera atera UPN, PP eta PSOE-ren aurkako bozkarengatik eta baita ere Geroabairen abstentzioagatik. Aldiz, bai Bilduk, bai Aralarrek eta bai Ezkerra-Ezkerrak ekimenaren alde egin genuen. Gure ikuspegitik ulertezina da Geroabairen eta EAJ-ren atzera pausua hain gai garrantzitsu eta sentikorran. Eta uste dugu decepzionantea dela milaka eta milaka pertsonentzat. Bilduko udal taldeak aurkeztu izan zuen iragan ostiralean ondasunaren defentsarako plataformak egindako edo bultzatutako ekimena. Ekimen honekin bat egin zuen udaleko oposizio guztia. Eta zertan datza ekimena, hain zuzen ere, bertan planteatzen zen eta onartu izan zen ondasunaren defentsarako plataforman sartzea Iruñeko udala eta beraz beste udal batzuekin batera bertan lan egitea gure ondasun publikoa defendatzeko. Bigarren puntu batean eskatzen zitzaion ere Nafarroako gobernuari ekimen judizialak hastea erabakitzen duten herri guztiei bere sostengua ematea. Hain zuzen ere, bide hori erresa ez delako eta sostengu juridikoa ere beharrezkoa izango delako. Eta azkenik, Iruñeko udalak berak ere, bere lehenengo pausuak ematea bide horretan ere erabaki izan zen. Beraz, hemendik aurrera, eta hala egin beharko lukeen UPN-ko gobernuak ikusiko dugun zer egiten duen, baina hemendik aurrera bide hori jorratzen hasi beharko genuke eta gure patrimonio propioa, gure ondasunak Elizaren aurrean defendatzen edo indar egin beharko genuke.